Herriko historia islatzen duten irudiez osatutako Fernando Hierroren obra jaso du Bermeoko udalak bere alaba Marinaren eskutik. Irudietan Bermeo agertzen da bere historiako aldi esanguratsuenetan. Irudien bidez azaldu daitezkeen elementuetan oinarrituta Bermeoren historiaren aspektu batzuk herritarrei erakustea izan da Hierroren helburua. Irudi historikoak marrasten esperientzia handia dauka Fernando Hierrok. Iraganean herriek ustez izan zuten itxura irudikatzeko zaletasuna dauka. Bermeoko udalaren eskuetan utzi duen lan hau egin aurretik ere, Bermeoko antzinako zenbait irudi eginda zituen. Bermeo 1388an eta Bermeo 1889an. Etorri jakun Fernando Hierro aingeru astu eta bioi, eta niri, ia lagunduko ote geuntzan egiten, Bermeoko, alako bilduma bat irudiena, historiaren inguruan. Pentsatuta eduki gendun, historia horretik hasi eta gaur egunen arteko, pasarteak irudien bitartez adieraztea. Zozelan, herriko historiaren divulgazio baten laguntzeko. Lan honen eskema kronologikoa da. Historia aurreko eta antzinaroko ikuspegi zabalagoak hartu ondoren, 11. mendetik aurrera mendez mende jarraitu du ia gaur egunera arte. Atal bakoitzaren euskarri legez testuak gehitu dira irakurleek gutxiengo informazio idatzia izateko, baina beti ere irudiei protagonismorik kendu barik. Importantzia gehien daukana dira eraikinak, edo eraikin osoko ikuspegi batzuk Bermeoko aldezar guztia, kasik esan daiteke mendez daudela bertan irudikatuta. Agertzen dira baita ere ofizio desberdinak, eta ofizio desberdinetako tresnak ere bai nekazaritza ingurukoak, arrantza ingurukoak, eta era guztietako ofizioak, bai baserritarren ingurukoak, eta baita ere itsasontziak, bilduma aparte arrantza kontukoak edo ontziolatakoak ere bai. Obra honetan agertzen dira aparte ikuspegiak eta eraikinen irudizak agertzen dira baita ere grafikoak eta mapak. Modu neko errez batean ulertu daitekeena historiaren aspektu batzuk. Bitor Uriarte zinegotziak gogarazi du Bermeoko udalak kultura eta herriko sortzaileen lanak argitaratzearen alde egingo duela agintaldi honetan. Kasu honetan ere, Fernando Hierroren lana argitaratzea da Bermeoko udalaren helburua. Adituekin batuko dira lan hau zein modutara argitaratu daitekeen aztertzeko modu egokiena bilatu asmoz. Izan ere, herritarrek eskura izan behar dituzten irudiak direla uste du udalak. Nik eskerrak nahi dute zenbon lelau Fernando Hierrori, beran lana hain zoragarrize, eta hori eskaintzie geure herrizeri, bai bereziki Marinari, ona etortie Bermiora eta eskura ekartie hori lana. Eskerrik asko, Marina. Ez dago zerbait.